eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur asteartea eta uztailaren lehena izanik bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Lab sindikatutik Odei Tapia izango dugu. Labek ikasturteko balorazio negatiboa egin du eta baita hezkuntza departamentuaren kudeaketa negatibo bezala baloratu du. Eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Eta beste alde batetik, Santi Leonerekin egongo gara, hizkuntza eskolako zuzendari ordea eta Euskara Departamentuko irakaslea dena. Iruñeko hizkuntza eskolak udarako ikastaroetarako eta datorren ikasturterako matrikulazio epea ireki du eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Baina bi elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukia ikustera. Gaurko efemerideak ikustera. 1885ko uztailaren batean, Kongo bere kolonia pertsonala zela aldarrikatu zuen Belgikako Leopoldo Bigarrena erregeak. Ondoren Europako kolonialismoaren adibiderik krudelenetakoa bizi izan zuten bertako herritarrek. Berlingo konferentzian eskatuta, era pribatuan kudeatu zuen lurraldea. 1908an bere jabetza zena Belgikara anexionatu zuen arte. Belgikarrek 8 eta 10 milioi lagun artean hil zituzten Kongon. Egun berean baina 1978ko uztailaren batean, Xabi Etxebarrietaren oroimenezko elizkizuna amaitzean 5 pertsona atxilotu zituzten Bermeon. Azken honetan Guardia Zibilak 5 gazte atxilotu zituen, polizia gazteekin gurutzatzean sortutako istiluen ondorioz. Gazteetako batek ordena publikoko epaitegiaren aurretik pasa behar izan zuen. Ez zen Etxebarrietaren alde egindako ekitaldi bakarra izan. Bizkaian hala nola Lekeition, Markinan eta Gernikan ere egin zituzten. 2012ko uztailaren batean, milaka lagunek manifestazioa egin zuten Txinako Xinfang hirian instalazio kimiko baten irekieraren aurka. Ingurumenarentzat zein osasunarentzat kaltegarria izango ziren hondakinak jariatuko zituen lantegiak. Poliziari eta gobernuaren eraikinei eraso egin zieten bi egunez, agintariek plana atzera bota behar izan zuten arte. Eta bukatzeko 2015ko uztailaren batean Euskaltel burtsara atera zen. 1985ean sortu zen Eusko Jaurlaritzak eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aurrezki kutxek 12.000 milioi peseta publiko jarrita. 2008ko krisiaren ostean privatizazio prozesua abiatu zuen Jaurlaritzak, bere akzioak kanpoko enpresei salduz. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Zerdan kartzelan sartu zuten, tramaren giltzarri gisa. Goreneko epaileak funtzionario eroskeriaren, eragin trafikoaren eta erakunde kriminalaren zantzuak ikusi ditu, eta Zerdanek jazarpen politikoaren biktima dela esan du. Argazki nagusian, Santos Zerdan Benet Seletias abokatuarekin auzitegi gorenearen deklaratzera joan zen unea dugu. Autoak jasotzen duenez, esleipenagatik dirusarrerak 537 milioi eurokoak izango lirateke. Ordu eta erdiko adierazpenean politikariak esan du ez PSOE ez bera ez direla aberastu. Soto del Realen espetxeratzea frogak suntsitzeko arriskuarengatik justifikatzen da. Instruktoreak ez du ikusten iaren manipulaziorik eta egiazkotasuna ematen die audioei. Beheko aldeko lerroburuan, Belateko kontzesioaren gardentasuna defendatu du Txibitek. Adierazi du foru gobernuak ezin zuela inola ere jakin Santos Zerdanen eta Serbinabarren arteko harremana. Honen eskuinaldean, lauki hori batekin nabarmenduta bi albiste azaltzen dira. Ezkerrekoan, bero bolada asteazkenera arte izango dugu. Eskuinekoan, Mirentxu Agirre hilda.
Honen ondoan beste bi albiste daude. Batetik, Bilabesetako langileek gaur erabakiko dute grebara joango diren ala ez. Bestetik, Nafarroak aurten 2024 urteko heriotza kopuru bera du errepidean. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Epaileak kartzelara bidali du Zerdan eta sarearen lidertzat jo du. Probak suntitzeko eta eskutatzeko arriskuagatik hartu da neurria. Bere ondarea, Milagroko etxe bat eta 30.000 euroko bi kontu deklaratzen ditu. Zerdanek esan du Antxon Alonsok lagundu ziola EAJarekin eta Bildurekin harremanetan jartzen. 2011an EAJarekin negoziatzen hasi zen UPNren gobernua ordezkatzeko. Argazki nagusi bezala Zerdanen argazki bat dugu. Honen azpiko lerroburuetan, ezkerrekoan bart atzeratu egin dute plantillak gaur bozkatuko duten Bilabesetako greba. Eskuinekoan BBVak Sabadeli eutsi dio, gobernuaren baldintzak gora bera. Azalaren goiko aldean, batetik emakume nafar bat San Ferminetako suetan. Bestetik 120 urteko historia Nafarroako mutuan. Amaitzeko Osasunaren kamiseta berriak 1985 ekarri dugu gora. Gara egunkarian, lerroburu nagusian Zerdanentzako espetxea hitzaldi politiko baten biktima dela adierazten duena. Leopoldo Puente epaileak aintzat hartu du eskaera fiskala eta kartzela agindu du Santos Zerdanentzat, erakunde kriminal, funtzionario eroskeria eta erregina trafikoa delituak egotzita. Argazki nagusian emakume bat eraikin suntsitu baten barruan ikus dezakegu. Lerroburuak horrela dio, Israelek eskola erasotzen du eta dozenaka pertsona hiltzen ditu Gazan. Beheko aldeko lerroburuetan, batetik ArcelorMittalek Legasa eta Aguraingo enplegu erregulazioko espedientea kendu du. Bestetik Euskal Berankorrek 1.300 milioi zor dituzte. Ezkerreko zutabean, goiko berrian, Alex Romangeraren erreportajea dugu. Turistifikazioari kalean erantzun diote Katalunian. Behekoan, Petronorrek sortzen du ingurumen inpakturik handiena Euskal Herrian. Erdiko berrietan, goikoan, segurtasunari dagokionez, Zupiriak urtebetez eztabaidatuko du Erkorekak LKSri eskatutako plan bat. Behekoan, Jon Salgadoren kronika dago. Aranaren arabera, auzokideen haserrea, urteetako isiltasun instituzionala eta demagogia populista. Berriaren titular nagusian, Zerdan bermerik gabe espetxera bidali du epaileak, hark akusazioak ukatu arren. Eroskeria talde kriminaleko kide izatea eta influentzia trafikoa egotzi dio fiskalak PSOEko antolakuntza idazkari nagusi ohiari. Zerdanek auzitan jarri ditu Guardia Zibilaren zenbait grabazio eta sorgin ehiza salatu du. Argazki nagusian, Irungo alarde parekideko kideak atzo, aurten 2.300 lagun batu dituzte. Lerroburuak horrela dio, alarde parekidea babesa irabazten ari da. Goiko aldean, Matxin Inaguezen arabera, etxetik atera ere egingo ez ginatekeen hainbat egunetan jendeak egan egin du. Beheko aldean 4 lerroburu daude, batetik Jaurlaritzak hausnarketa estrategiko bat egingo du segurtasunaz. Bestetik gora egin du zordun handien kopuruak hegoaldean. Jarraian Arantxa Tirado politologoaren arabera, gerra izan da kapitalismoaren krisi ziklikoei aurre egiteko modu tradizionala. Azkenik ezinegona piztu dute kultur sistemaren legearen lehen pausoek. Euskal Herria Irratiari dagokionez, titular nagusian, Gorka Armendarizen arabera BSH-ko langilea dena, 6 hilabetez esperantza mantendu eta gero itxituta gaude. Eskirotzeko BSH enpresako 655 langileak kanporatuko ditu Alemaniako multinazionalak. Horietako bat da Gorka Armendariz. Eskuineko berrietan, goikoan, bertako artistak eta munduko doinuak Konpainia Plazan. Konpainia Plazako eszenatokian uztailaren 6tik 13 kontzertuak izango dira Iruñerriko artisten eskutik eta mundu osoko musikariekin. Arratsaldeko 7etan, 8etan eta 11 izango dira kontzertuak.
Behekoan, zezenak bizirik dituen Sanferminak aldarrikatuko ditu Iruña antitaurinoak. Uztailaren 7an, arratsaldeko 7etan zezen plazan 6 zezen hiltzen ari diren bitartean. Iruña antitaurinoak iruindarrok Sanferminzaleak garela eta ez zezentzaleak aldarrizkatzera aterako da kalera. Kaixo, hasieran esan dugun bezala, orain Lab sindikatutik Odei Tapia etorri zaigu. Kaixo, zer moduz? Kaixo egunon, ongi, eskerrik asko gonbiteagatik. Zuri etortzeagatik. Bueno, Labetik balorazio orokorra egin duzue aurtengo ikasturteaz, ezta? Eta gero ere Hezkuntza Departamentuak egin duen kudeaketaren inguruan. Eta nolako ikasturtea izan dugu aurtengoa? Bueno, aurten ikasturte oso potente izan dugu, mobilizazio asko izan ditugu hezkuntzako sektore guztietan, eta alde hortatik gazi gozoa esan dezakegu, alde batetik ikusi dugulako langileak bere haien beharrak azaleratu dituztela eta oso argi utzi dietela Hezkuntza Departamentuari zeintzuk diren haien beharrak eta aldarrikapenak. Eta bestetik, Hezkuntza Departamentuaren jarrera oso negatiboki baloratzen dugu izandako jarrera inposatzailea eta negoziazio eza adierazi duelako. Eta zein izan da pixkat balorazioa edozein puntutan jarri duzu arreta? Orokorrean, esan dizuan bezala, batez ere da Hezkuntza Departamentuak, bere kontseilariaren Carlos Jimeno eta bere zuzendari nagusiek erakutsitako jarrera. Hau da, oso aukera egokiak izan dituzte aurten langileen beharrak asetzeko eta entzuteko, eta ez dute inolako hortarako jarrerarik adierazi. Hartu diren erabaki guztiak alde bakartasunez hartu dituzte, hezkuntza komunitatea kontutan hartu gabe, eta inolako elkarrizketa errealik eman gabe. Beraz, horregatik esaten dugun bezala, guztiz negatiboki baloratzen dugu Hezkuntza Departamentuak egin duen lana bai. Eta irakasle moduan nola bizi izan duzue? Irakasleak, egia esan oso haserre daude, egoera larria da, premia handiak ditu irakaskuntzak orokorrean, eta oso argi adierazi ditugu irakasleok, oso argi ere gizarteratu ditugu, jendeak kalean oso argi ditu zeintzuk ere diren gure aldarrikapenak, behin eta berriz adierazi ditugu, greba desberdinak egin izan dira, eta inpotentzia puntu bat ikusita hezkuntzak ere horren jabe badela, baina ez diola aurre egin nahi. Esan dizuan bezala, aurten irakaskuntza publikoan adibidez 3 greba egun izan ditugu, eta hasieran ematen zuen agian negoziaziorako aukerak zabaldu egin zirela, zabaldu egin zituztela langileek edo irakasleek haien mobilizazioekin, baina gero Hezkuntza Departamentuak behin eta berriz ateak ixten ditu, eta bere hartzen dituen erabaki guztiak haien esku hartzen dituzte. Eta horrela gogoratzearren zeintzuk dira aldarri nagusiak? Irakaskuntza publikoan adibidez, egin ditugun 3 greba egunak batez ere azken finean dira kalitate hezkuntza publiko baten aldeko neurriak edo aldarrikapen. Alde batetik ratioen jaitsiera, lan gainkargaren arintzea, langileon interinitate maila edo egonkortasuna handitzea, eta erosahalmena galdu izan dugun, urte askotan galdu izan dugun erosahalmena ere berreskuratzea. Hortarako esan dizudan bezala egin ditugu 3 mobilizazio egun oso potente,
horietako bi izan ziren sindikatu guztiek batasun sindikalean deitutakoak, eta ikusi dugu ikasturte amaieran iritsi garela, hor botatzen ziren aldarrikapen guzti horiei, kasu egin gabe. Osea, greba guzti horien ondoren ez da erantzunik jaso? Ez, Hezkuntza Departamentuak bere estrategia propioa dauka eta ematen duenez ez da langileon edo irakasleon aldarrikapenak entzutea edo horiei aurre egitea. Guk oso argi adierazi genien zeintzuk ziren gure aldarrikapenak, orain bota ditudanak, eta horien inguruan hasi ginen eztabaidan, hor pasaden urrian, azaroan, eta, batean esan dizuan bezala, Hezkuntza Departamentuak ateak itxi zituen, negoziazioa itxi egin zuen alde bakartasunez, eta aldi berean hezkuntza publikorako itun berri bat sinatu arazi nahi zigun sindikatuei. Inork eskatu ez zion itun berri bat, indarrean bat genuelako, agian osatu gabe edo bete gabe, eta agian lana edo erronka betetzea zela, baina haiek mahai gainean jarri zuten itun berri bat, eta horretan zentratu egin ziren. Eta itun berri horren edukia zein zen? Bai, itun berri horrek eduki gutxi. Haien lana zuritzeko estrategia bat zen agian, eta horrelako neurri ponposoak emango zirela ematen zuen, baina azkenean ikusi duguna da, behin ituna sinatu dela, irailaren batean ikastetxe guztietan aurkituko duten egoera berdina edo okerragoa dela, ez dira beharrei erantzungo, eta berriz ere irakasleak eskoletara iristen direnean udatik bueltan ikusiko dute egoera berdina edo are okerragoa dela, nahiz eta itun berri bat sinatu. Eta hezkuntza publikoa zari gara, baina ere beste arlo batzuetan arazoak suertatu dira, ezta? Hori da. Labetik esan genuena pasaden asteazkenean egin genuen elkarretaratze batetan Nafarroako Jauregian izan zen, irakaskuntza osoa hankaz gora dagoela, hankaz gora duela Jimeno Kontseilariak, eta hezkuntzako sektore desberdinen iritzia jaso genuen. Lab sindikatuak badu ordezkapena hezkuntza komunitate osoan, bai hezkuntza laguntza espezialisten sektorean, 0-3 zikloan, lanbide heziketan, irakasleak ez diren langileetan, sektore guztietan, eta ikusi genuen denok batera horrelako aldarrikapen bat egiteko beharra, hau da. Azken finean, Jimenok eta bere zuzendari nagusiek ez dutela bere lana betetzen ari, eta ozen adierazi behar genuen. Adibidez, lanbide heziketan ikusi dugu azken aldian lanbide heziketa dualarekin sortu den arazoa, ordu murrizketak jasaten ari dituztelako, 0-3 zikloan ere ez dute akordio programatikoa bete eta hartzen dituzten erabakiak ere alde bakartasunez hartzen dituzte. Ikastolak eta itunduetan ere ikusi dugu sinatu zen akordio baten ondorioz neurri atzerakoiak edo murrizketak ere eman direla, jubilazio partziala emateko aukerak ere egon zitezkela, baina atzeratu egin dituztela, gero hezkuntza laguntza espezialistak ere mobilizazioak izan dituzte, grebak izan dituzte, eta haien aldarrikapenak ez dituzte kontutan hartu, hezkuntza departamentuaren jarrera zentzu horretan guztiz asistentziala da, eta langile horien zentzu ezagitezitzaia ez dute aintzat hartzen. Eta, horrela sektore guztietan oso haserre egindako lanarekin. Gero ere irakasleak ez diren langile arazoak ere bildutzen dituzten, ezta? Bai, hori da. Arazoak azken finean sektore guztietan, eta hor irakasleak ez diren langile horiek esaten digutena da plangintza falta,
jasaten dutela, azken momentuko horrelako enkarguak edo lanak, inongo planifikaziorik gabe, inolako abisurik gabe, eta kezkatuak ere hemendik aurrera gertatuko denarekin. Eta arazoa mankomunak ikusi dituzue guztietan? Bai, hasieran esan dizuan bezala, ikusten dugun arazoa da Hezkuntza Departamentuak bere kontseilariak Carlos Jimeno eta zuzendari nagusiak duten jarrera, azken finean. Ez dituzte langileon beharrak barkatu eta aldarrikapenak aintzat hartzen, ez dituzte entzuten, hartzen dituzten neurri guztiak espazio guztietan, sektore guztietan inposatuak dira, eta kezka handia dago sektore guztietan. Eta uste duzue egongo dela jarrera aldaketa bat? Jarrera aldaketa bat eman daiteke baldin eta langileok edo irakasleok eta irakasleak ez diren beste langile guztiak ere bat egiten badugu eta gai baldin bagara benetan presionatzeko eta Hezkuntza Departamentuari ulertarazi edo gutxienez Hezkuntza Departamentua mugiarazi gure betebeharrak asetu ditzan. Uste dugu aurten saiakera oso nabarmenak egon direla, ez dugu lortu nahiko genukena, baina ikusi dugu zein den bidea. Bidea uste dugu dela mobilizazioena, sektore guztiak bat egitearena eta horren bidez Hezkuntza Departamentua presionatzea. Eta datorren ikasturtera begira, zer da eskatzen duzuena, ez dakitudan grebaren bat egin nahi duzuen, edo ez? Hurrengo ikasturteari begira, tabalez, aurten seguruenik, ez dakit, baina beharrak berdinak dira eta berez aldarrikapenak berdinak izango dira. Ikusiko dugu ze forma hartzen duten irailetik aurrera, baina aldarrikapenak berdinak dira. Hezkuntza orokorrean premia oso larriak ditu eta benetan behar duena da inbertsioa. Inbertsioa aurrekontuen bidez edo haiek bilatu ditzaketen beste dozein bidetatik, baina behar duguna da inbertsioa. Nafar gobernuak bere momentuan akordio programatikoan, legegintzaldiarako akordio programatikoan 5% inbertituko zuela, Barne Produktu Gordinaren 5% inbertituko zuela esan zuen, baina ez du betetzen ari eta ez du ematen beteko duenik hemengo 2 urteetan. Beraz, aldarrikapen nagusia da inbertsio gehiago behar dugula, baliabideen aldetik batez ere, baliabide profesionalak behar dira, langile gehiago behar dira, eta hortik dijoaz gure aldarrikapenak. Eta ez badira horrelakorik ematen, argi utzi behar dugu, bai Hezkuntza Departamentuak dituen politiketan, baita politika horiek diseinatzen edo aurrera eramaten dituzten pertsonetan aldaketak egon behar direla. Egoera jasanezina da eta aldaketak egon behar dira, bai ala bai. Orduan, Nafarroako gobernuak ere zer esaterik dauka honetan, ez? Aurrekontuen zati bat hezkuntzara bideratu beharko du. Bai, Nafar gobernuak Hezkuntza Departamentua bere organigrama horren barruan duen heinean, noski baietz, eta imaginatzen dut ere haien politiketan hezkuntza oso garrantzitsua izango dela, beraz indarra egin beharko dute haiek ere aldaketa horiek eman daitezen eta esandakoa, aldarrikapen guztiak bete daitezen, bai. Eta zu pertsonalki zer uste duzu gertatuko dela? Pertsonalki nik, langile bezala edo irakasle bezala lehen esan dizudana, ikusi dute aurten mobilizazio oso potenteak egon direla eta horrek esan nahi du oso jendetsuak izan dira eta horrek esan nahi du irakaslegoaren gehiengo oso zabal batek ikusi duela beharra, nolabait aski da esateko, honaino iritsi gara, aldaketak behar ditugu eta behar ditugu orain. Pasatzen diren hilabeteak izango dira, hilabete galduak, ez dakit nola esan, orduan
Egoera hori oso argi geratu da, irakaslearen gehiengoak horrela argi utzi du, kalean horrela dirazi dugu, eta aldaketak emateko aukerak zabaldu genituen momentu horretan, eta nik uste bidea hori dela, mobilizazioen bidea, hezkuntza departamentuari presioa egiteko bidea jorratzen jarraitzea, eta egia da aldaketak ez direla iristen nahiko genuken azkartasunarekin edo epeetan, baina argi dago emango direla, eta guk ere nolabait aurreratu ditzakegu edo bai. Eta ez dugu komentatu, baina ikasleak eta familiak nola ikusten dute? Ikasleak eta familiak ere gure bide berdinean edo gure jarrera berdinarekin, esan nahi dut. Guk aldarrikatzen duguna da kalitatezko hezkuntzaren aldeko apostua egitea, eta horrek esan nahi du ikasleak eta familien nolabait aldeko neurriak ematea, esan nahi dut, ratioen inguruan hitz egiten dugunean, irabazleak izango diren lehenengoak nolabait esatagatik ikasleak eta familiak izango dira. Lan gainkarga gutxitzen bada, edo ikastetxeetan egonkortasuna handitzen bada, irabazleak ere kasu horretan, familiak eta ikasleak izango dira, irakasleak modu pertsonalean edo denbora gehiagorekin hartatu ditzakelako ikasleak edo dena alako. Orduan, familiak orokorrean gurekin irakasleen aldarrikapenekin bat egiten dute, eta are gehiago, askok ere haien bideak jorratzen dituzte eta haien mobilizazio propioak egiten dituzte. Gaur egun adibidez, ratioen inguruan sortu den arazo nahiko larri bat Irurtzunen eta Kondoako institutoan, familiak izan dira mobilizatu egin direnak, eta mobilizazio fase ziklo batetan daude, hezkuntzari eskatuz, haien ikastetxean, 30, DBH-en 30 ikasle izango dituen gela batetan, exigituz, bikoiztu dadila, eta benetan ratio egokiak izan ditzaten hezkuntza modu egoki batean aurrera eraman ahal izateko. Eta, ja bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan, hezkuntza departamentuari. Orokorrean langileei, irakasleei orokorrean, esatea, atzera begiratu ezkero ikasturte, hasieran esan dut gazi gozoa izan da, baina irakasleok egin duguna izan da gure partetik ahal izan dugun guztia egin, egoera irautzeko edo egoera hobetzeko, eta bidea hori dela, irakasleak elkartzearena, eztabaidak ematea gure artean ere ditugun beharrak eta aldarrikapenak azaleratzeko, eta gero kaleak hartzea hezkuntza departamentua presionatzeko, aldarrikapen horiek gauzatzeko, eta esan dagoa, agian aurten ez ditugula nahiko gerituzken pausu guztiak, baina irailetik aurrera jarraituko dugula, eta berriz kaleetan ekartuko garela. Zuri eskerrak eman gurera etortzeagatik eta egoera plazaratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den hurrengo ikasturtea, espero dugu egoerako bere egitea. Espero dugu, eskerrik asko, mila esker. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, asteartea, barnealdean bero zakarrarekin jarraituko dugu, baina kostaldean temperatura zertxobait jaitsiko da. Barnealdean 35 gradu ingurura iritsiko gara beste behin, eta balio hori ere gaindituko da Araba eta Nafarroa hegoaldean. Kostaldetik gertu, aldiz, 27-30 gradu artean geratuko dira beroenak. Goizean lanbro eta beho-hodeiak izango dira Kantauri isurialdeko hainbat lekutan, batez ere goizeko lehen orduetan, baina gainerako tokietan eguzkitsu egongo da. Arratsaldean hodeiak denean ugarituko dira, kostaldean beho-hodeiak gailenduko dira eta barnealdean bero-hodeiak. Baliteke zaparrada trumoitsuren bat egitea, bereziki barnealdean. Egunaren bigarren partean iparraldeko eta iparmendebaldeko haize bizia ibiliko da.
Asteazkenean tenperaturak behera egingo du eta zeru lainotua nagusituko da. Barnealdeko hainbat lekutan temperatura maksimoak 10 gradu jaitsiko dira eta kostaldean 5 gradu inguru. Era horretan beroenak 23-26 gradu artekoak izango dira. Araba eta Nafarroa hegoaldean altuagoak. Minimoak ere apur bat jaitsiko dira, baina orokorrean balio suabeekin jarraituko dugu. Kantauri isurialdean zerua behe-hodeiekin estalita egongo da eta euri txikia egingo du. Zenbat eta hegoalderago hodeitza saretuago egongo da eta Ebro ibarrean giroa eguzkitsua izango da. Egunaren bigarren partean bero hodeiak agertuko dira eta zaparrada bakanen bat egin dezake hegoaldean. Ipar-mendebaldeko eta iparraldeko haizea gailenduko da. Kaixo, aurretik aipatu egun bezala, orain Santi Leonerekin gaude, hizkuntza eskolako zuzendari ordea dena eta hizkuntza departamentuko irakaslea baita ere. Kaixo, zer moduz? Ongi, hementxe, beroa pasatzen. Bai, tokatzen dena bai. Bai, hala da. Bueno, matrikulazio epeak ireki dituzue, bai udako ikastaroetako, bai datorren ikasturterako, ja da, ezta? Hori da, joan den astelenean ireki genituen epeak, ekainaren 23an, eta udako ikastaroi dagokienez irekiak egon edo matrikulatzeko epea luzatuko da uztailaren 31 arteo, eta helduen ikasturtean izena emateko epea iraila arteo luzatuko da, irailaren eta zehazki 23an edo hor nonbait bukatuko da epea, beraz uda osoa dute ikasleek edo interesatuak daudenek izen emateko. Eta udako ikastaroi dagokionez, pasaren urtean ezin izan zen dituzten egin, ezta? Eta aurten bueltan dira. Bai, iaz obrak egin genituen hizkuntza eskolan, saiatu nintzen bertze toki bat bilatzen, baino ezinezko izan zen azkenean, eta bertan bera utzi behar izan genituen ikastaroak. Aurten ere obrak egin behar ditugu, iaz baino gainera obra handiagoak nik uste, baina zorionez Biurdan Institutuak gela batzuk utzi dizkigute eta Biurdan Institutuan izanen dira ikastaroak. Beraz hori importantea da, hizkuntza eskolan edo online eman behar da izena, hizkuntza eskolaren webgunean, baina gero ikastaroak ez dira hizkuntza eskolan izanen Biurdanan baizik. Biurdana ondoan bada aparkatzeko tokia, erdigunetik hurbil dago, eta joan den astean gelak ikustea joan nintzen, primerakoak dira, dena ongi dago, ongi denetarik dute, ordenagailua, pantalla eta bar, eta ikasleak gustora egonen dira, dudari gabe. Eta hizkuntza eskolan zer egin baduzu gela gehiago edo? Komunak moldatzen ari gara, ze gaizki egokituak ziren, eta bide nabarkoan argia ere hobetzen ari gara, eta, bueno, pixka bat sabaiak eta, bai. Bat ez da komunak da, hobeki egokitzeko. Eta udako ikastaroak zer dira, zer egiten da hauetan? Bueno, udako ikastaroak abuztuko azken 2 asteetan izanen dira, eta nahiko trinkoak dira, 2 aste horietan egunero izanen dute eskola ikasleek, goizeko 9-tatik, ordu bat terdiak hartio, ordu erdiko atsedenaldi batekin. Eta hizkuntzako, bueno, 5 hizkuntzak eskainiko ditugu, inglesean badira 5 ikastaro, frantsesez 3, euskaran 1, C1 lantzeko, italieran 1 eta alemanean 1. Hori da eskaintza. Eta arrazongi daude, bueno, claro, azken batean uda deskansatzeko garaia da, ez pixka bat erlajatzeko, piztinara joateko momentua, eta hizkuntzek praktika eskatzen dute. Eta normala den bezala, udan haunitzetan urtean edo ikasturtean lortugun maila pixka galtzen dugu. Orduan, arrazongi daude, maila hori freskatzeko, bereskuratzeko, helduen ikasturteari begira. Demagun B bat egin dugula inglesez adibidez, B batekoari errepaso emateko, eta horra B2 lasaiago hasteko. Edo,
Arrasongi daude, bertze alde batetik, iraileko azterketaren bat egin behar baldin badugu, pixka bat errepasatzeko eta azterketa hori prestatzeko. Euskaran duguna, ze bat lantzeko da, ze bat errepasatzeko, eta batez ere horretarako, iraileko azterketa prestatzeko. Horretarako nik dut arrasongi daudela. Eta dira intentsibo bat modukoa. Hori da, egunero 4 orduz, 2 astez, denetarik, batzuetan, ikastaro hori irakasleen arabera da, ikastaro batzuetan batez ere ahozkoa lantzen da, beste batzuetan trebetasun guztiak, adibidez euskararen aipatu dut, hor trebetasun guztiak landuko dira, baina adibidez badira bertze batzuk, inglesekoek batez ere ahozkoa lantzeko asmoa dute. Azken batean, nik uste hizkuntza guztietan ikasleendako problema nagusia hori da, mintzamena izaten da eta idazmena. Gero ulermenak nahiko ongi gainditzen dituzte gehienek, eta problema nagusia da, ahozkoa, mintzamena, ze hor bapatean egin behar da, pentsatu gabe, eta gero idazmena, asmatu behar da, nola testu bat sortzea ez da erraza, jakin behar da ideiak nola antolatu, nola dirazi ongi, eta hori izaten dira, oztopo nagusiak titula lortzeko horiek izaten dira, mintzamena eta idazmena. Eta horiek dira, batez ere, udako ikastaroetan lantzen direnak. Eta denbora ematen du 2 astetan? Bueno, errepasatzeko bai, pixka freskatzeko, jakina ez da ikasturtean bezala, ez da guzti-guztia ezin da landu, baina helburua ez da den-dena lantzea, helburua da errepasatzea edo freskatzea, pixka gure leloak erraten duen bezala, freskatu zure hizkuntzak. Azken batean, udan galdu dugun maila hori berreskuratzeko aukera ematen dute ikastaro hauek, edo azterketari begira pixka bat errepasatzeko eta zalantzak argitzeko. Adibidez hori izan daiteke, azterketari begira ikasleek zalantzarik izanen balute, aukera izan lukete irakasleari galditeko hau zergatik eta hau nola da, edo nola egin behar da, edo egitura hau zergatik edo nik gaizki erabiltzen dut, edo ikusteko begira, zuk batez ere huts egiten duzu, ez dakit ergatiboan, edo mugagabean, edo ez dakit zertan, edo hau falta zaizu, hau landu behar duzu. Jakina, ez da gauza bera 2 asteko ikastaro bat, naiz eta trinkoa izan, edo ikasturte osoko ikastaro bat, diferenteak dira, ezin dira konparatu, eta udako ikastaroek, balio dute hori batez ere errepasatzeko. Beraz ere aurreko lan bat beharrezkoa da, ez? Bai, jakina. Baina hori da, teorian apuntatuko direnak ibiliak dira gure hizkuntza eskolan, eta badakite, zer duten falta, zer nolako beharrak dituzten. Eta datorren ikasturtera begira, zer ezakit berrikuntzarik badago, ez? Bai, gauza batzuk, batetik eta pozik gaudez, 2 talde gehiago ditugu, bat italieran eta beste bat euskaran. Normalean gure betiko ikastaroak ditugu, normalean talde gehienetan 2 astean behin izaten dira, eta 2 ordu barkatu behar du eta 4 ordeneko saioak dira. Beraz, astean 4 ordu terdi guztira. Horiek dira talde normalak, bai? Astelehen eta aste azkenean edo aste arte eta hortzegunean. Orduan goizean edo arratsaldean, 9:00-etatik adibidez 11:00 eta 4 artio, eta hizkuntza guztietan horrelako taldeak ditugu. Hortaz aparte, baitugu erdi presentziazkoak direnak, eta horiek dira astean behin parez pareko saio bat, irakaslearekin, klase normala, 2 ordu eta 4 ordenekoa, eta gero 2 ordu eta 4 ordeneko lana etxean egiteko. Eta hortaz aparte gero badira tutoretzak, pixka bat tutoretza personalizatuak irakaslearekin. Eta orduan gutxiagotan etorri behar da eskolara, eta horrek laguntzen du pixka bat eskola eta lana edo familia edo denetakoa uztartzen. Horrelakoak baitugu euskaran, baitugu frantsesean, baitugu inglesean okertzen nabil. Gero hortaz aparte, erdi presentziazko malguak deitzen ditugunak. Eta zergatik diren malguak, horietan ere ikasleak astean 2 etorriko dira eskolara, baina saioak 2 ordu eta 4 ordenekoak izan beharrean, ordu terdikoak izanen dira. Ordu terdi, gehi ordu terdiko lana etxean egiteko, eta horrela 4 ordu terdi sortzen dira. 4 ordu terdiko lana irakasleak kalkulatzen du, igual batek ordu batean eginen du, beste batek 2 ordu beharko ditu, baina gutxi goiti behite, hori da ideia. Eta horregatik dira malguak. Bakigu,
batzuei kostatzen zaiela gure eskolara etortzea, hori seme-alabak dituztelakoz, edo lantokien ordutegi desegokia edo txarra dutelakoz, edo urrun bizi direlakoz, auskalo ez, eta orduan horrelako ikaslei pixkat laguntza eskaintzeko, horrelako taldeak sortu ditugu. Euskaran, eta hau importante edo guretako importantea da, aurten lehenbiziko aldiz C2 eskainiko dugu, hau da, ikasleek C2ko titulua lortzeko aukera izanen dute. Eta hori Nafarroan bertzi inork ez du eskaintzen, momentuz guk bakarrik. Ia C2 bat ikastaroa eman genuen, eta 14 ikasle edo apuntatu ziren, eta nik uste, ni izan naiz irakaslea, eta nik uste gustora ibili direla, eta helduen ikasturte honetan barkatu jakina C2 bat berriz ere, eta C2. Eta erran bezala lehenbiziko aldiz, hemen Nafarroan C2ko titulua lortzeko aukera izanen dute ikasle horiek. Eta gero inglesean bada modulu berri bat, eta nahiko politan ere ustez, eta da inglesa errepasatzeko musikaren bidez. Pixka bat rockaren historia landu behar du irakasleak, Estatu Batuetako eta Erresuma Batuko rockaren historia, rocka, heavya, punkia, pixka bat, eta letren bidez ikasiko errepasatuko edo freskatuko dute inglesa ikasleek, eta gainera estilo bakoitza bere kontestuan kokatuko du irakasleak, eta nik ezagutzen dut, eta tipo jakuntxua da, musikazale amorratua, eta gainera ingles maila zoragarrikoa, ez? Eta beraz, nik uste arras modulu interesgarria izanen dela, eta espero dute arrakasta izatea. Eta nik uste dut horiek direla, eta hortaz aparte, jakina, gero Lizarran ere badugu unitate bat, eta Lizarran euskara eskaintzen dugu, aurten A bat eta A2, iaz A bat eta C bateko eta B2ko 2 modulu eskaini genituen, aurten moduluak kendu ditugu, eta horren ordez A2 eskainiko dugu iazko A bateko ikaslei jarraipena emateko, eta A bat. Ze uste dugu, pixkat etxea, oinarritik sortu behar dela, eta A bat eta A2. Eta gero inglesean ibilbide kasiko osoa dugu, A batetik B2 arte. C bat ez, baina A bat, A2, B bat eta B2 bai. Eta, eta aurten saiatuko gara, orain hartio ez gara ausartu, pixkat gero komentatuko ditugu jarduera osagarriak ez, baina jarduera osagarri batzuk ere Lizarrara eramaten saiatuko gara. Orain hartio, Lizarran ez dugu berez egoitzarik eskola ematen dugu, institutu batean, Lizarralde institutuan, eta oso eskertuta gaude jakina, baina hor eskola emateko aukera bai, baina gero jarduera osagarriak egiteko, mintzaldiak edo horrelako historiak egiteko aukerarik ez dugu. Bertzetoki bat bilatu dugu, eta espero dugu aurten Lizarran ere horrelako gauzak egin alizatea. Osa, zaudete Iruñan eta ere Lizarran hor? Hori da, Lizarran inglesa eta euskara, eta, inglesak badu arrakasta, euskara saiatzen nahi gara bulkatzen, eta, nik uste poliki ari dela, pixkat indarra hartzen, eta hori da. Baina, izena da Lizarrako unitatea, berezango irakasleak Iruñeko klausuraren parte dira. Baina, klaro, institutu batean gaude, ez gaude eta beti ongi tratatzen gaituzte, gu eskertuta gaude, baina ez da gauza beraz. Eta horregatik, gure mugak ditugu. Hezkuntza eskolan bai badu areto nagusi bat, eta hor mintzaldiak eta musika eta zinema eta denetarik egiten dugu, baina Lizarran aukera hori orain hartio ez dugu izan. Eta, Lizarrako liburenda bateko jabearekin mintzatu naiz, eta kaso utziko liguke hor bere dendan orkezpenak edo mintzaldiak edo horrelako gauzak antolatzen. Hori berria da eta pozgarria. Eta adibidez, C bat eta C2en arteko ezberdintasuna zein izango litzateke? Nik uste oraindik C baten gramatikari importantzia handia ematen zaiola, C bateko ikaslearen arabera ez, baina ikaslea honitzek oraindik ez dute adibidez ergatiboa kontrolatzen edo mugagabea, eta badira egitura batzuk ezagutzen ez dituztenak, eta horiek landu behar dira. Eta C2 jakina gramatika importantea da, baina orokorrean ikasle gehienek hori kontrolatzen dute. Gauza gehienak, ni aurten ibili naiz, eta idazlanetan adibidez ergatiboa ezen problema izaten normalean. Suposatzen nahian C bat edukita. Eta gehiago da, orain testu aberatsa, egokia, espezializatua, bardurak ongi lantzen dituena nola egin.
edo nola saiestu kalko okerrak, ez? Gaztelaniatik hartzen ditugun kalko oker horiek nola saiestu, edo nola adierazi nahi duguna argi, zehatz eta eraginkor, eta gehiago da testugintza, bai ahoz eta bai idatziz, gramatika gintza baino. Naiz eta gramatikak ere pisua izan, ez? Baina, nik uste dut gramatika azken ukituak ematen direla ze baten, eta gehiago, C2 barkatu, gehiago da hori fintzea, hobetzea eta zorroztea hizkuntza gaitasunari. Eta gero, ordutegien kontura, eskaintza zabala dago ez? Bai, goizeko eta arratsaldeko taldeak ditugu. Goizean normalean edo 9etan edo 11 eta 4 hasten dira. Eta gero arratsaldean bai ordutegi zabala dugu. Batzuk 3 eta 4 hasten dira, beste batzuk 4etan edo 4:30. Eta gero arratsaldean 7:00 gutxitan, orain buruz ari naiz, Bai, 7:00 gutxitan 9 hartio, bai horrelako. Eta gero ja moduluak baldin badira edo erdi presentziazkoak edo ordutegia diferente izaten alda, ez? Aipatu dugu, adibidez, talde malgu horiek orduterdikoak direla eta orduan horrek laguntzen du ordutegi diferentiak izaten. Eta gero badaude gauzak ez direnak aldatzen, ez? Adibidez, zeintzuk ditugu? Bueno, hau beti gustatzen zait erratea, ez da aldatzen gure motivazioa. Nik uste dut gure irakasleak arras motivatuak daudela, gustoko dituztela hizkuntza, gustatzen zaie irakastea eta hori ez da aldatu. Aldatu ezten bertzea gauza bat, eta hau ere importantea, eta nik uste dut entzulei edo ikuslei interesatuko zaila da prezioa, iaz dezente jautsi ziren gure prezioak, eta aurten horrela segitzen dute. Ikasle izan direnendako prezioa 105 euro dira, gehi zentimo batzuk. Hau da, ikasle izan direnendako, alegia noizbait gurekin Iruñan edo Lizarran ikasi dutenendako, berdin da ze hizkuntza. Eta berritik apuntatzen direnendako prezioa 158 euro eta 98 zentimolako zerbait, ez? Demagun 156. Hori ikasturte osorako eta 2 azterketa 2 deialditan parte hartzeko aukerarekin. Hau da, azterketak 2 momentutan egiten dira, maiatze ekainean, eta gero bada 2. deialdi bat irailean. Norbaitek matrikula egiten duen momentutik, klasera etortzeko eskubidea hartu du eta azterketak egiteko eskubidea. Ez da gero, batzuetan nire ikasleak eta orain azterketa egiteko matrikula egin behar dugu, zerbait ordaindu behar dugu, ez. Hasieran matrikula egin duzue, ordaindu duzue, eta horren barnean dago azterketa egiteko aukera. Bada mundu guztiak aukera izan dezan. Bai. Hori ez da aldatu. Ze gehiago ez da aldatu? Ez da aldatu, hizkuntza eskolan bai, hizkuntzak irakasten ditugu, hori da gure zeregin nagusia, bai, gure lana hori da azken batean, baina horrekin batera, gero klasearen inguruan badira hainbertze jarduera osagarri edo hainbertze eskolaz kanpoko jarduera edo ditu nahi duzun bezala, ez? Badira mintzaldiak, musika, lehiaketak, urtean 3 lehiaketa egiten ditugu, meme lehiaketa bat adibidez egiten dugu, galdetegi batzuk, hori hasieran irailaren 26a Europako hizkuntzen eguna da, eta horren harira galdetegi bat prestatzen dugu, eskolako hizkuntza guztietan. Gero martxoaren 8an ere, emakumearen egunean emakumeen historiari buruzko galdetegi bat ere egiten dugu, eta egun berritan ere bertze galdetegi bat. Badira lehiaketak, gero beti urtarrilaren akaberan, otsailaren hasieran eskolako kultura astea egiten dugu. Eta orduan departamentu bakoitzak zerbait proposatzen du, ez? Izan daiteke iaz izan genuen hori, euskaran uste dut zinema izan genuela, inglesean aurten ez, baina iaz adibidez Bollywood dantzak ekarri zituzten irakasle bat, eta oraitu ziren mintzaldi praktikoa eta teoriko izan zen, bizien azalpen batzuk eman zituen, baina gero ikasleek dantza egin behar izan zuten. Frantsesean musikari bat etorri zen iaz, eta umorea eta musika uztartu zituen, ni joan nintzen ikustera eta irri dezente egin nuen, eta arrasongi pasatu nuen. Italianokoek adibidez, San Remo festivalari buruzko mintzalde bat antolatu zuten, eta mota guztietako gauzak egiten ditugu. Eta gero, aurten gainera, Euskal Departamentuak hor dugu, eskolako
kulturastea, baina Euskara Departamentuak bere kulturastea antolatzen du, 2 urtetik 2 urtera, eta heldu den ikasturte honetan tokatzen da. Eta hor, aste batean, lau jarduera izaten ditugu, duela 2 urte Idoia Torregarai eta Mirari Martiarena ekarri genituen, beraz, humoregileak, zinema ere ekarri genuen, musika urte batean Miren Arbaiza eta Iban Zaldua etorri ziren, ipuinak irakurtzera eta musika jotzera. Badira, hainbertze aukera gauzak egiteko eta hizkuntzak ikasten ari zaren hizkuntza hori praktikatzeko, entzuteko, domintzatzeko edo. Eta azkenik Erasmus programan sartuak gaude, eta horrik aukera ematen die gure ikaslei atzerrira joateko aste batez edo. Aurten adibidez, ibili dira pixkat Europako erakundetan, Bruselan ibili zen talde bat, beste talde bat Italiako hiri batean, Udinen ibili zen, eta guztiak konten etortzen dira. Hor badira baldintza batzuk, eta bada batzorde bat, gero pixkat parte hartzaileek hautatzen dituena, ze, claro, igual bidaia da 10 lagunendako, baina 50 ematen dute izena, pixka ikusi behar da zein diren baldintzak, eta jendea konten da horrekin. Eta bertan zer egiten da? Batzuetan izaten da ikastaro txiki bat, o izaten da eskola bat, edo erakunde bat, edo ezagutzea, Europako Parlamentua, edo izaten alda, gero irakasleendako ere aukera bada, ezagutzeko bertze toki batzuetan nola egiten duten lan. Adibidez, nik aurten ez, baina momentu batean tentaldia izan nuen, pensatu, igual Trieste izan daiteke, ze Trieste Italian hor Esloveniera ere ematen dute, eta orduan pixkat ikusteko hizkuntza gutxitu bat nola erakasten duten Italian, pixkat hemengo egoerarekin konparatzeko. Bakoitzak dituen interesen arabera, bidaia diferenteak dira. Galdera ireki moduan, zer lortuko dugu Iruñeko hizkuntza eskola matrikulatuz gero? Lortuko dugu alde batetik hezkuntza publikoan izan ematea, nik uste dut hizkuntza publikoa importantea dela. Gainera, hizkuntza eskola Iruñeko bihotzean dago, erdi-erdian, Konpainia plazan, Gaztelu plazatik hurbil-hurbil. Lortuko dugu kalitatezko hezkuntzan izan ematea, ze gure ardura, guk tituluak ematen ditugu, jakina, baina gure ardura nagusia da hizkuntzak irakastea. Hizkuntza eskolara etortzen denak hizkuntzak ikasten ditu. Ez du bakarrik titulu bat lortzen. Benetan, hizkuntzak ikasten ditu, eta gainera, izena emanen du, prezio, nik uste dut, ezin hobe batekin, ez? Gure prezioak merkeak dira, eta nik uste dut horrek ere merezi duela. Eta zer da espero duzuena udako ikastaroaz eta datorren ikasturteaz? Nik espero dut udako ikastaroak betetzea, eta espero dut jendea pozik gelditzea ikastaro horiekin. Azken batean hori da gure ardura nagusia, ez? Jendea erakarri behar dugu, baina gero eskaini duguna eman behar diogu jendeari, ez? Espero dut betetzea eta dena ongi joatea. Eta helduen ikasturtean, espero dut gutxienez aurtengo edo iazko matrikula izatea, eta handia baldin bada hobe. Eta espero dut gauza bera, jendea pozik ateratzea gure eskolatik, ez? Beti gogo betetze inkesta bat egiten dugu kursoa bukaeran, eta aurten emaitzak nahiko onak izan dira, beti bada azkenean galdera bat, zer egiten dugu ongi, zer hobetu dezakegu, eta beti izaten dira, ez? Ez dakiz zer, geletan bero handia egiten du. Egia da, adibidez. Eta beti pozgarria da ikustea, zer egiten dugun ongi horretan, jendeak zer nolako gauza, batzuetan zer gauza politak erraten dituan, ez? Nik uste dut, jakina, beti bada zer hobetua, baina nik uste dut gure ikasle gehienak nahiko pozik daudela gurekin, eta horrela segitzea espero dut, eta zera hobera egiten badugu, hobe, jakina. Santi, zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta zuen eskaintza azaltzeagatik, eta zer moduz baten diren ikastaroak. Bale, esker mila zuri.
ona dena, bihar asteazkena itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker beti bezala zuen arretagatik. Bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.